Arratia inguruko ipuinak, geure berbategie proiektua. Egilea, Angel Larrea Beobide. Laguntzaileak, aholkularitza Juan Rekalde. Testuen osaketa eta zuzenketa, Iñaki Esparza, Iñaki Lejartza, Juan Rekalde eta Iñaki Romero. Edizio honetakoa, Ediciones Beta 3 Milenio S.M 2024. vbikoitz, edicionesbeta.com. Liburuaren laburpena. Arratia inguruko ipuinak, liburuak, inguru horretako mitologia arloko 80 ipuin magiko batzen dauz. Bizkaira literarioaren ereduan idatzita dagoz eta. Geure berbategie proiektuaren barruko ikerlana danez, Arratiako bertako berbetearen hainbat eta hainbat adibide erakusgarri irakurri leitekez. Sarrera. Lanbroaren atzean, izkutua antzean, ikusten dan parajea ida maitagarriena. Bada, ipuinon eunaren atzetik, desagertu aginean edo honezkero joandako dagoan gizartea dago. Kontakizunak, burdinaroan hasi eta azken gerra aurre horretxura arte doaz. Hain zuzen be, eleizearen dotrinek eta herri sinesmen paganoek talka egin eben denboretakoak. Garaiotan, jazozan, akulturizazioaz gitxik dakie Angel Larrea ikerlariak beste. 2004ko urtean argitaratu eban errementeriak, jainkosak eta sorginak liburuan azaltzen dau, garbiro gainera, Urliako lekuan honako ermitea, Sandiakoan horrako eleizea edo berendikoan alako eraikuntza paganoa egotearen zentzua. Ipuin gintzari, berez jagokon magiari esker, literatura eta historiaren arteko tartea gainditurik, agiri da liburu honetan fantasia eta errealidadea bat baliralez nahaztuta agertzen diralako. Era honetan, basoko misteriorik ilunenaren atzetik, ekintza historiko sakonena egon liteke izkutuan, eta errealidade argienak ostera, sineskera magiko ilunetan izan leike iturria. Euskal Herrian zehar badago zegon misterioz beteriko leku garrantzitsuak, baina Gorbeia, Lekanda edo Itxina, inguruetako leku magikoak ez dira atzean gelditzen ez. Eskuetan doguzan, kontakizunok, Lamindao, Petralanda, Baltzola, Iturriaga. Sample complete. Ready to continue?